Bueno, egunon, denoi, mi esker etortzeagatik, eta eskerrik asko topaguneari antolaketagatik, eta batez ere Barezi eta Joana, hilabete hauetan egindako kokapenagatik, elkarrizketa horiek, eta ausartzeagatik ere bai, nahasketa honekin, ez? Gu gara Andrea eta Ana, eta Artazia Kooperatibako bikide gera, hezitzaileak eta bitartekariak. Gaur Donostitik datoz, baina Algorta eta Santutxukoa gara, orduan pozik gatoz Bilbora. Pozik eta urduri ere bai, egia da, zuetako batzuekin elkarlana izan degula beste proiektu eta momentu batzuetan, baina egia da ere bai, gure jarduna arte hezkuntzan eta kultur bitartekaritzan kokatzen dela, eta esan genezake, beste eremu bat edo beste testuinguru batean aritzen garela normalean. Eta zentzu hortan, gaur ekarriko ditugun lenguaia, adibideak, referenteak, proiektuak zuekin partekatu nahi ditugunak, agian, arrotzagoak izan daitezke, agian ez, baina hala ere, pentsatu dugu hau dela gure ezagutza, gure esparrua, eta zuekin konpartitu nahi duguna, hau izango dela, bai. Orduan, ez pentsatu ez da ere, ekarriko ditugun erreferenteak dira guk ondo ezagutzen ditugun batzuk, bertan garatu izan ditugulako edo gertutik bizi izan ditugulako, baina bakigu ez direla bakarrak, eta seguraski bai etxean zaudetenak eta bai hemen zuek eskuartean ere izango dituzue sintonia berdinen dauden proiektuak, eta igual ez ditugula ezagutzen, eta hortara gatoz ere bai, guk ere ikasteko gogoa eta beharra daukagulako. Orduan, lehen Kikek esan du ez, errezetaren bat eskuratzen dugun, gure asmoa ez da inondik inora barita magiko bat ekartzea. Zalantzaskorekin ere partekatuko dugu, komentatuko duguna. Baina, bai azkenean praktika errealak eta batzutan esparru batetik bestera salto egiten dugunean, hor dauden konflikto edo gatazka korapilo batzuk askatzeko beste bide desberdinak hartu ditzazkegu pista bezala, ez? Disruptiboagoak edo, ala bada, posten gera baliagarria egingo bada. Eta besterik gabe, jakiteko pixka bat nortzu geran, pixka kokatzeko, jakin Artaziak 2008an sortu zela, horra ginen gure ibilbidea Montermoson, hor Sonia da hori. Eta, 19 bihurtu ginen ekimen sozialeko kooperatiba, gaur egun 5 bazkide langile gera eta 7 langile, batez ere Gipuzkoan egiten dugu lana, baina Bilbon ere bai eta Euskal Herriko beste puntu batzutan. Eta asko arte eta kultur instituzioei lotutako proiektuak egite ditugu. Dala Tabakalera edo Kontadores, Alondiga, Montermoson, Uarten, Oteiza Museoan, baita ere hezkuntza eskola eta institutuekin, unibertsitateekin. Eta gure bagajea edo gure ezagutza, gure motxila, gatoz arteetatik, arte bizietatik, pedagogiak, baita ere feminismoa, kooperatibismoa, guzti horrekin osatzen dugu gure ikuspegia eta gure praktikak. Eta gaurko helburua, motxian, izango litzateke kulturgintzaren inguruan guk egiten dugun argazki edo guk detektatzen dugun prozesu bat partekatu. Baita ere, kultur bitartekaritzan gu daukagun posizionamendua kontatu, gure ustez nola izan daiteken interesgarria hori aktibatzea, eta praktika zehatz batzuk konpartitzea, más o menos, hori izango da proposamena. Barkatu, bai? Jesus, kentzen ditu, besta jarri. Bai, Anak esan duena, agian referente lenguaia edo referente ezberdinak manejatzen ditugula, baina
uste dugu kulturgintzan egoera berdina bizi degula, ez? Eta orduan hortik abiatuko gara, hori nolabait zuekin konpartitzeko guretzako bitartekaritza zer izan daitekeen edo nola bizitzen dugu guk. Bai? Horretarako eskema oso simple bat jarri dugu orain lehenengo diapositiba hontan. Egia da, hau kontatzeko badaudela 1000 modu eta igual gehiegi simplifikatu egin dugu, baina, de hecho, lehen aipatu duzu ez, badaudela eragile asko, hemen bakarrik 3 puntu agertzen dira, eta igual, oain marrazki honetan agertu behar ziren 1000 puntu, ez, gero aipatuko ditugunak, baina, bueno, eskema honegen bidez hori saiatuko gara pixkat zuekin konpartitzen. Kulturgintzan egoeran, horrela ikusten badugu, 3 parte hartzaile egongo ziren, 3 eragile parte hartzen dute horrelako egoera baten, alde batetik ekipamenduak esaten ditugunean, antzokia, museoak, erakusketa eratoa, herriko plaza, horrelako espazioak, artistak, sortzaileak, nolabait hori sortzen dutena kultur artefaktoa, kultur proposamenak egiten dituztenak, eta herritarrak edo publikoak, batzuetan esaten ditugunak. Eta iruki honen bidez, igual azaltzen dugu, askotan errepikatzen den sistema bat, beraien arteko harreman horiek, nola planteatzen diran. Horrela ulertzen badugu, ekipamenduak eragile bakoitzari jartzen diogu rol bat, edo nolabait asumatzen dute rol bat, egin behar batzuk, eta horrek sortzen dituzten espektatiba batzuk. Hau da, artistak sortzaile bezala ulertzen ditugu, ulertzen dugu beraiek ezagutza espezifiko bat daukatela, eta estrategia edo tresna berezi batzuen bidez, eta sorkuntza prozesu baten ondorioz, zerbait proposatzen dute, zerbait ekoizten dute. Bigarrenak edo, beste batzuk herritarrok izango ginateke, hurbilpen hori egiten duguna, pixkate bizitzeko edo sortzaile hauek proposatzen digutena, eta topaketa hau ematen den tokian ekipamenduan egiten da. Karo, horrela ulertzen badugu, batzutan topaketzen ditugu, errealitatean sortzen direla gatazka batzuk, arazo batzuk, ekipamenduetan askotan esaten dugu, oso jende gutxi juten dela, antzokietara edo erakusketara, edo inkluso publikoa oso endogamikoa bihurtzen dela, beti gara gaudenok, eta ekipamenduetan ere badago figura bat askotan programadorea edo komisarioa, eta beraiek pentsatu behar dute, nola iritsi publikoei, eta hor konpromiso batekin ere artekin edo kulturakin, eta aldi berean jendeari iritsi, eta kriston, ez dakit, arazoa sortzen, tentsioa sortzen da hor, artistak, egia esan, askotan prekarietatean bizi direla. Ulertzen dugu, edo jarritzen dugu ulertzen, figura badela, pixka como denatik aparte, bizitzen duna, inspirazio batetik abiatzen dela, sorkuntza prozesu bat experimentatzeko edo garatzeko, eta suposatzen da, beraiek sortu behar dutela, edo egin behar dutela, guri perentzarazi edo sentiarazi, hori ez dira bere ardurak, gero lortzen duten edo bere asuntoa da, eta azkena publikoak edo herritarrok, batzutan ez ditugu manejatzen behar ditugun kodeak zera proposamen horiek ulertzeko, edo sentitzeko supuestamente sentitu behar deguna, zerbait baldin badago sentitzeko, edo ulertzeko, badakigu gero interpretazioan hitzak eta beste kapa bat izango zen, edo igual ez ditugu manejatzen kodeak, edo igual ez zaizkigu iristen, proposamenak, edo iristen zaizkigu, baina horiek ez zaizkigu interesatzen, horrelako problematika bizitzen ditugu, egunero. Horrelako sistema hontan, kontestu ezberdinetan errepikatzen den sistema bat bihurtzen da. Eta hemen bitartekaritza normalean ulertzen da transmisio bezala. Hau igual irukia izan beharrean izan ziteken horrelako marra bat, horizontalean, non hasten da igual sortzaietatik, beraiek proposatzen dute gauza bat,
ez? Egiten da hori ekipamenduetan edo espazio konkretu batzuetan, eta bestei iritzi barzaie. Orduan, badago behar bat, ez, nola iritzi, eta orduan hor bitartekaritza lana ulertzen da transmisio bezala, nolabait zerbait errezain behar duena, erakargarria, bai, eta hor sartzen dira figura batzuk. Hori askotan horrela da, baina badago bai beste aukera batzuk, bai, eta orain da gu egiten dugun proposamena zabaltzeko pixkat aukera horiek, ez, eta bitartekaritza lana beste modu baten ulertzeko, bai. Eskerrik asko. Orduan, gure proposamena da, eragile hauek, nolabait, desplazamendu bat egitea, desplazatzea pixkat, bere tokitatik mugitzea pixkat, horrek esan nahi du, ez alde batera utzi egiten dutena, baizik eta behintzat zalantza jarri, oain arte egiten duguna, eta probatu, beste gauza batzuk, rol horiek nolabait astindu eta pentsatu beste gauza batzuk ere egin aldirela, bai. Orduan, ze gertatzen da, bakoitzak mugitzen denean, sortzen direla beste espazio batzuk besteekin topatzeko, topa egiteko. Eta espazio ezberdinak izango dira. Bai, orduan, espazio horietan sortzen dira ikasteko espazio batzuk. Hor, espazio berri bat, bitartekaritzaren espazioa, eta hor ezagutza bat ematen dabe, bai. Erreferente konkretu batzuk ematen dira, eta aukerak, formatuak eta zabaltzen dira, bai. Orduan, orain egingo duguna izango da, azaldu edo aipatu zeintzuk izan aldiren desplazamentu horiek, eragile bakoitzak eman aldituna, estrategia bezala eta adibide bezala, zabaltzeko beste aukera horiek, beste harreman motak zabaltzeko, edo bultzatzeko, bai. Orduan, aipatuko ditugu, ekipamenduek egin aldituzten estrategia batzuk, edo artistak, edo herritarrok, bai. Hau lehenengo adibide bada, hau da ekipamenduei dagokiona. Estrategia bezala, aipatzen dugu aliantzak egitea, kolaborazioa bilatzea. Hori oso interesgarria da. Kasu honetan, ikusten duguna argazki honek erakusten du El Granerren egindako proiektu bat. El Graner da, Bartzelonan dagoen zentru bat, ziur ezagutuko duzuela, gehienok, berez gorputzan eta arte bizietan oinarritzen du bere lana, eta mila gauza egiten dituzte, oso interesgarria guztiak. Kasu honetan, bereik proposatzen dute ikerketa prozesu bat, eta gu berreskuratu dugu, interesgarria iruditzen zaigulako, beste bi zentroekin aurrera ematen dutela zera proposamen hori. Elkartu dira 3 zentro ezberdin, nahiko perfila nahiko antzekoak, baina behar batetik abiatuta. Bereik planteatzen dute, 3 artean egitea hausnarketa bat, pentsatzeko lurralde horretan, ze kultura mota ematen den, ze gertatzen da kalean, ze gertatzen da beraien zentruan, ze gertatzen da barruan, eta ze gelditzen da kanpo. Eta horretarako, egin dute jardunaldi batzuk, non gonbidatzen da auzoko eragile ezberdinak, herritarrak eta 3 urtetako prozesua da, beti izaten dugu ibilbide luzea, prozesu luzeak bultzatu nahi ditugula, eta gero laborategi batzuk proposamenak denon artean pixkat asmatzeko. Bai? Bigarren aukera, ekipamendu instituzioi dagokionez, nola eman daiteken deserosotasun puntu bat bilatze hori, eta zure leku eroso errotatik mugitzeko beste aukera bat. Kasu honetan, oraintxe garatzen ari garen beste proiektu bat aipatu nahi dugu, kasu honetan Donostin, Tabakaleran, erroretik deitzen den proiektua, hitz jolas bada erroa eta errorean hasten ditunak. Eta kasu honetan, asmoa da, aniztasuna deitzen dugun horri buruz bestera batera hitz egitea eta bestera batean kokatzea, ez?
Egia da, askotan instituzio, eta batez ere instituzio makro hauetatik, ez? Asko esaten da, jo, eske publikoak, anitzagoak, ezakit zer, eta askotan ulertzen da aniztasuna dela guregandik kanpo dagoen zerbait, ez? Guk kudeatu behar deguna, gu ez bagina izango bezala anitzak, ez? Dena gera. Eta ulertzen da aniztasuna, beti gonbidatzen zaio sartzea instituzioan barruan, baina bestea bezala, ez? Ezin da izan instituzioaren parte eta erabaki zer egiten da, eta orduan, ze zentzutan desplazatu da, o desplazatzen ari da, ikusiko dugu, Tabakalera igual mugimendu oso txikiak izango dira, baina, zentzu hortan, egiten duna da, proiektu honen bidez, kanpora begirako zerbait egin beharrean, esanet, proiektu bat, programa bat, ekintza bat, egiten ari derana, bere burua, autokritika bat egin, hausnarketa bat, eta formakuntza handi bat, ez, sakona. Eta zentzu hortan formakuntza desberdinak jasotzen ari dira Tabakaleako langile guztiak, segurtasuna, harrera, garbitzaileak, edukiak, guztiak, asko direla, feminismoaren inguruan, antiarrazakeriaren inguruan, osasun mentalaren inguruan, gauza askoen inguruan, ulertzeko ez guregandik pasatu behar dela hausnarketa guzti hori, egitura mugitzeko eta ezain beste bakarrik mezuan gelditzeko edo zakit, objektu batean, ez? Hori adibidez dela, beste bat. Beste adibide bat, eta hau ziurezki igual zuetako askok ezagutuko duzue, mugalariak deialdi bada, Donosti 2016ko egitasmoan barruan egin zena. Hau pixkat aurrerago igual azalduko dugu, orain nahi dugu konkretuki proiektu hau berreskuratu, ze kasu honetan argazkian ikusten ari garena, hor agertzen dira dantza konpainia baten kideak, iparraldeko konpainia bat, Elirale du izena, eta kasu honetan, kasu honetan, aldatu indena edo pixkat desplazamendu hori izan da, de hecho fizikoki sorkuntza prozesua pieza bat sortzeko egonaldia egon zen leku ezberdinetan, baina konkretuki honetan nagusien etxe batean. Orduan, horrek esan nahi du, konpainia astebete edo bi aste izan ziren, nagusi etxera horretan zeuden pertsonekin harremana izan zutela prozesuaren bitartean, eta ez da bakarrik gerturatzen direla, eta horrela ez direla jun behar beste toki batera, horko pertsona, baizik eta bebai bere lan prozesua nolabait afektatuta ikusten dela, ze horret sortzeko espazioa kontuan hartu behar zen, elkarrizketak kontuan hartu behar ziren, eta mila gauza, ez? Eta beste, orain, Andreak aipatu du hori, nola hiru erpin horien artean, ez, artistek nola mugitu dezaketen beraien lekua edo, adibide bat, eta beste bat aipatzearren, emango diozu, berriz Tabakalerara, zeni hor nago azken urteetan, eta adibide horiek ekarriko ditut. Beste aukera bada, artistek, igual bere funtzionatzeko logika horrekin pixka bat puskatzea, eta ez hainbeste pentsatzea artefaktu bat sortu behar dutela, baizik eta bereiek izan daitezkela prozesu zabalago baten kide ere bai, ez? Osa, beste prozesu batean parte hartzea. Eta hau ez da ezer berria gertatzen da, baina ulertzeko adibide honekin ere bai. Kasu hontan, eskola aldiriak deialdia azaldu nahi dugu, Tabakaleran egiten den deialdi bat urtero, eskolek aurkeztu behar dute beraien proposamena, momentu hortan hezkuntza komunitate hortan ematen den ekisarazoren inguruan hitz egiteko, ezakizer hausnartzeko, behar baten inguruan. Eta ikasturte oso batean zehar, artista bat edo batzuk sartzen dira, hezkuntza komunitate horrekin batera, egoera horren inguruan hausnartzera, ikastera eta proposamen batzuk, ekintza batzuk planteatzera.
Irudian ikusten duzuen adibidea da Egiako Labaizeta Institutoarena, justamen ere Egiako kide batzu daude, bagerako. Eta beraik proposatu zuten, beraik nahi zuten alandu, bueno, ezagutzen guntzue Egian Poioe hilerria dagola, pegatuta dago institutua, orduan ikasleek egunero zeharkatzen dute hilerria jundatorri. Eta lanketa izan zen, justo, erritualak, eriotza, dolua, horren inguruan, pixka bat lan egitea, ez? Darrun, artista desberdinek, lanean, artista desberdinak egon ziren lanean beraiekin batera, eta interbentzio batzuk proposatu ziren hilerrian bertan. Vale, eta beste adibidea de bai artistekin lotuta, kasu honetan ere berriro jotzen dugu 2016 Hiributzara, programa bat zegon Poloniako artistekin, beraiek etortzen zire eta hemendik joten ziren batzuk, eta Poloniatik etorri zen artista bat, Anan Osobitzuen esena, bere lana oso plastikoa zen, berak egiten zituen erretratuak, baina hori koloreztako paperakin eta horrelako materialekin. Bere egonaldian hemen egon zen Elgoibarreko eskolan, ikaslekin egon zen pixkat saio batzutan bere lana saltzen, teknika bera saltzen nola egiten zituen, eta kasu honetan, berreskuratzen dugu, eman zen gauza bat, kasualitatez edo ematen direlako elkarrekin egiten ditugunean gauzak, ikasleek teknika hori ikasi zuten, baina gero beste modu baten erabili izan zituzten, materialak eta orduan emaitzak ezberdina izan zen, kasu honetan bere artistaren erretratuak ziren bidimentziokoak, ikasleek egin zituzten lanpara bezala, irudimentzioak, eskultura bezala ulertzen zen, eta hortik aurrera artista berak aukera bezala ulertu zuen irudimentzioetan egin altzitula, bere erretratuak. Orduan, beti esaten dugu ze interesgarria izan daiteke, besteikiko, hori, artea ezagutzea, kultura, hurbilpen hori, eta nola errezat, baina batzutan ere, beste norabidean ere ematen da, eraldaketa, eta hor da, topaketa hori bultzatzen dutugunean, Herritarrei dagokienez, beste herritarren rol hori agian ulertzen dugu askotan hartzaile bezala pasiboagoa, a priori motxian, baina bai proposamen bezala, nola seguraski pasatuko zitzaizuela erakusketa batean, bisita gidatuak egoten dira, eta azkenan nahi duguna da, hartzaile bezala, ordu beten, hor dagoen konplexidade guztia jaso, gainera, zalantzarik gabeak, eta dena afirmazioz, eta, hau da, ulertu dut ja, ordu beten, pun. Eta, azken finean, bizitzako gauza guztiekin pasatzen den bezala, mendia, sukaldaritza, kirola, igual zait, gero eta gehiago jakin, gero eta gehiago disfrutatzen dugu, eta gero eta gaitasun gehiago daukago baita ere, dialogatzeko aurrean daukagunarekin, Eta orduan zentzu hortan, bizita gidatuekiko genukan kezka hortatik abiatuta, eta bakalean sortu zen arte makina deitzen den, mintegia edo saio sekuentzia bat. Eta orduan proposatzen dena da, erakusketa batek irauten duen bitartean, behin baino gehiagotan jendea etortzea, eta orduan jende desberdina gonbidatzen dugu erakusketaren ikuspegi desberdinak, irakurketa desberdinak egiteko eta gauza desberdinak planteatzeko, Osa, pixkat irekitzeko esan nahi itxien behar hori, Eta ikusteko azkenean espazioiek ere direla interpretazio anitzak sortzeko lekuak, eta baita ere ikusle puntual horiek bihurtzeko, empoderatzeko nola baita ere bai, Eta horrekin lotuta, da kanpoko beste adibide bat orain ikusten ari garena, baina hemen ere ematen da, Kasu honetan berreskuratu dugu Mediala Pradon egiten dituzten herritar laborategiak, Ze formatu bezala, hor planteatzen da beste harreman bota, hezkuntza prozesuak emateko. Hau da, kasu honetan iniziatibak edo
puntua da, herritarren proposamenetan dago. Eta orduan, elkargune bezala planteatzen dira espazioak, bai, izan daiteke museoak, liburutegiak, tailerrak edozein espazioak, ekipamendu horiek, lehen aipatu ditugunak, baina berez ezagutza edo abia puntu hori ez da beti, como goitik bera holan planteatzen, baizik eta denok daukagula, errekonozimendu horretatik abiatzen gara, planteatzen dugu gizarteari interesatzen zaion gauza bat, edo gatazka bat, edo arazo bat konpontzeko, edo konponbide bat denon artean pentsatzeko, Eta formatu bezala hori berreskuratzen dugu, laborategi hauek. Kasu hontan Media Pradon orain egin dutena, duela gutxi, online ikastaro bat, azaltzeko zer den horrelako laborategi bat, eta gero horrela parte hartzaileak kapazak edo kapazak izango ziren antolatzeko horrelako bat beraien espaziotan. Ez dakiz zen zen denborakin... Bai, ondo? Bale. Bai. Ondo, ez dakit, badakit gero dagoela denbora galderak eta iteko, baina jarri gara pixka eta pinon, ondo dana, zerbait komentatu edo, bai? Bale, orduan pixka formatu aldatuko dugu, hain arte aipatu ditugu lan adibide batzuk, baina gure ahotsa da entzun dena, orduan beste adibide bat ekarri dugu, bideoan jarriko dugu eta bain entzungo dugu parte hartzaileek, bai? Beraiek bere esperientziatik nola azaltzen diguten, Kasu hontan, berriro, eta pizkagrazia egiten dize hor sabi dagota, bera askoz hobeto ezagutuko du, baina berreskuratzen dugu Mugalaria deialdia, 2016 markoan eman zen deialde bat izan zen, deialdi ireki bat, eta irakurriko dut horrela asko hobeto azaldukoet. Euskal Herriko iparralde eta hegoalde elkarlanean aritzeko ekimena izan zen, arte biziak eta eszenikoen sektorean, 3 edizio izan zituen, eta izaera pizkat esperimentala, orain azalduko dugu, bai? Pizkat zalantzan geunden hauek hartzeko, ze hau duela 5 urte, gertatu zen, baina bai iruditzen zaigu ditula osagarri batzuk oraindik erreferenteak izan aldirela. Bere zalantzakin noskik eta bere problematikakin, baina gauza batzuk bai berreskuratu alditugu, bai? Eta horregatik nahi genuen konpartitu. Orduan, deialdia, holan laburbilduz, irekitzen zen artistei, batez be konpainia, dantza, antzerkia eta, bereiek proiektuak bidantzen zituzte eta 8 aukeratzen ziren. Eta egonaldiak egiteko iparralde eta hegoaldeko ekipamenduetan sortzeko, proiektuan idatzita zegona, egonaldi horietan sortzeko prozesu, ekoizpen hori. Eta egonaldi horien bitartean, nolabait mediazioa edo bitartekaritza proposamenak ere planteatzen ziren beraiekin egiteko. Horretarako, diru laguntza bat eskintzen ziren, eta gero bebai geunden beste taldeko pertsona batzuk komunikazio, mediazio eta horrelako lanetan laguntza emateko. Horrein ikusiko dugun bideoan, horietako proiektu batena, La Sala du izena da dantza konpainia bat, proiektuan nau zeun izenburua, eta egonaldiak izan ziren Zumaian eta Amekan. Orduan ikusiko ditugu eragile horiek pixkat hitz egiten eta guk kenduko dugu pixkat. Egin ditun 2 bideo, baina igual too much. Batekin uste dute nahiko.
hip-hop egiten dugu, sartzeko, motivazioa sagarazteko, baina beste dantza mota ere hola pixkat sartzen dugu ere bai. Tenta dantza ekin pentsatzen dute dantza klasikoa baizik ez, eta neskak baizik ez, eta hor profesionalaekin ikusten dira mutilak bat direla, forman direla, kirol bat da, ez da erresa. Beraz, eta galderaekin ere ikusten dute da mundu bat kultural maila bada zerbait egiteko mundu hortan bizitzeko. Bai dantzalariak, bai musika, bai argazkiak, bai argiak ikusgarri bat montatzeko, beraz hainitz papel badira eta hori ikasten dugu. Interesgarria dena lasalakoekin da oso motibatuak direla eta gainera oso adaptagarriak. Dakin nola esan. Hor, azkenean lan egiten dute aste guztian antzoki baten barnean dena material tekniko oso onarekin eta dena eta eskatzen digu tortzea kolegioaren erdian, ikasleen erdian dantzatzera patioan eta onartzen dute eta musikarekin saiatzen gira zerbait egiten ez da oso ona, baina eta hori oso gozoa da, hori mediazorako oso laguntza da, zen ateratzen dugu ikusgarria bere gozotasun lekutik eta eramaten dugu beste baitera erakusteko. Ez dira beti kondizio bikainak, baina eta horren egiteko laguntzen gaituztela, zen haiek motibatua dira, etortzen dira, kajikan dantzatzen dute, eta ikasleak ez genituen denak ekartzen ahalko belara, beraz haiek etorri dira ikastetxera, eta hori bikaina da, beraz. Eta gazteak izan ere, nik uste gazteekirako mediazioarekin laguntzen dira. Gida ikusi ditugu Lazarako mugimenduak eta dena. Eta gero pixkat dantzatu dugu ekin, eta gero galderak pausatu ditugu. Musa zen, bitxia pixkat. Ez dira gu dantzatzen ditugun dantza bezala. Nola lan egiten duten, zenbat aldiz repikatzen duten. Zein dantza mota egiten duten. Etorri nahi zonea, Zumaiko Torreberri eraikina, bi aste dihoa Lazala konpainia nau ikuskizuna prestatzen. Eta, azkenengo eguna izan da gaurkoa eta herriko jendeai utzi digute pixkaten zaio irekia ikusteko, muestratxo batzuk. Eta, egia esan, lujo bat izan da aukera hori ukitzia. Nahi zuten esperimentatu publikoan gonden jendiak, baita ere zati batzuk, guk sartu eta mugimendu edo estena batzuk edo egitea. Eta hori bizitu izan dut ere baita oso interesante izan da, ze kanpotik ikuste dituzunean gauzak erabat iriste zaizkizu, baina barruan estenatokian zaudenean emozioak eta zirrara beste erabatekoa dira. Ni oituta joan nago, nire irudia da dantzana, zoze dinamiko, ezta? Nire dantza uzatzezat, baina dinamiko. Horrako gauza, mantzo indako, goxo indako, sentitu indako gauza bat, isiltasun eraman nago, ezta? Vale, hori, Andreak aurreratu du, baina iruditzen zaigun oso adibide, argia eta, badauzkala, ingrediente batzuk baita ere erabilgarriak izan daitezkenak, edo, nahiko ondo ulertzen da, eta nola olako ekimenak ere beste espazio batzutan egin daitezke, ez? Azken finean, nola hasieran erakutsi dugun irudi hortan, ez? Kulturgintzaren sisteman parte hartzen duten hiru agente simplifikatu, baina hiru agente horiek lekutik mugitzen direnean beste espazio komun bat sortzen dela elkarlanean aritzeko, ez? Eta ez hainbeste norabide bakarrean, ez? Eta zentzu hortan, alde batetik nola artistak mugitzen diran, sortze prozesu bat egiten dutelako beste espazio batean,
sortze prozesu hori ireki egiten dute, eta herri kontestu bakoitzeko jendeak parte hartzen du ere bai prozesu hortan, eta orduan prozesua afektatua ikustea, ez? Hori alde batetik, ikusleek baita ere, ikusleak ez dijoaz bakarrik azken emanaldia ikustera, baizik eta baita ere baukate beste parte hartzeko beste aukera bat, eta ekipamendua berain partetik, nola normalean antzokiak igual erabiltzen ditugu emanaldietarako bakarrik, ze pasatzea residentzia baterako erabiltzen baitugu, edo eskolekin egiteko ez dakiz zer, edo, azkenean denonak dira, ez? Supostamente, orduan. Adibide bezala, hau. Eta ja, azken hitza, bai, parkatu, denborekin ze zaila. Bakarrik azpimarratzeko bi gauza, ez? Ulertzea hori bitartekaritza kulturala, ez dela irudi bezala, ez dugula imaginatu beharrain beste zubi bat bezala, ez? Bakarrik pasoiteko edo, ez? Baizik eta plaza bat bezala, ez? Eta gehiago elkarrekin desberdinen artean aritzeko, eta hor ezagutza sortzeko, ez bakarrik, transmititzen da ere bai, baina sortzen da elkarrekin, ez? Eta hori aipatu nahi genuen. Eta listo, zuen tartea, ez dakit baliagarrien gozitzaizuen, o igual bizitzen ari zareten egoeraren batekin, ez dakit, interpelatuak sentitu zeaten, o zerbait agertu da. Bai, ez zu ongi aizinen, galderak barri baitu zute, bota, ikusten dezute, erantzuteko prest daudela, beraz, mikrofonua eskatu, etxekoak berdin, idatzi txatean, eta erantzungo dituzte Anak eta Andreak zuen galderak. Eskarrik asko lehenik eta behin, oso interesantia izan da. Eta galdera baino da kuriosidadea. Bakit ez dela zehor zergatik, ekosistema horretan, hiru erpineko ekosistema edo horretan, antolatzailea bazterrean itxi dozue. Eta bakit ez dela izan utzegite bat edo despiste bat. Suposatu nahi tein dozuen zerbait dala bai. Berez, hor, igual ez dugu horrek zeuzkan, parentesi artean, eragile asko, eta horri gongo zen antolatzailea, programatzailea, ekipamenduaren barruan, digamos. Bale, hori zan nire galdera. Zuzenian... Erpin batean zegoen, bai. Bai, ez berden ikusten dut, baina hori zan nire galdera, nola baitza, azpiegitura edo ekipamenduari ertxiki lotzen dutza zuen, edo... Bai, de hecho, ariketa pixka eta arriskutsa izan da egitea holan iruki bat, dakigunean ez zenbat eragile dauden horrelako egoeratan, ez? Eta antolatzaileak instituzioak ere atzetik handaude, gu berez horre ere ez ginen agertzen, ez? Bitartekaritza. Baina nola baitu lertzeko sortzen diren harremanak eta horrelako figura batekin iruditu zaigu pixkate argiena edo erresena, baina izan ziteken beste modu baten ere kontakizun hau. Galdera gehiago? Bai, atzean? Bai, entzuta. Eskerrik asko zuei. Nire galdera da, nire asko gustatu zait, nola mediazio espazioiek nola imaginatzen dituzuen, baina zalantza sortzen dit, gaur egun ez dakitala da, baina esango nuke kulturgintzan sortze prozesu hori hasieratik bukararaino euskaraz ezin dela, gehiengoa mintzat ezin dela, inez, hasieratik hartzaile edo herritarra jasotzen du momentu hortarte. Orduan noain, prozesu lineal batetikan, olako guneak sortzen hasten baldin badia, ea esote dan, esan nahi dut, oain arte, sortzaileak berak euskera sortzen baldin badu ez, askotan, euskal kulturaren zaku berdinean sartu degula, baina halako espazioetan, ezin baldin badugu euskaraz funtzionatu edo beste hizkuntza batzuk sartzen bazaizkigu edo nagusiki egualdan ebez gaztelera sartzen bada, ez ote dan prozesu hori guztia kutsatuta, ez dakit kutsatu da nitza, edo ez ote digun aldatuko euskal kulturgintza. Ulertu dezaket esaten dezuna, baino ez dut uste kasu honetan,
sortze prozesua, ez, kasu hontan, ez, imaginatu artista batek, badaukala aukera, X herrian, egonaldi bat egiteko, ez dakitzen denboran, eta egonaldi hortan dagoen bitartean, prozesua irekitzen badu, hau da, agente desberdinekin harremana ukitzen baldin badu, ulertzen dugu alde guztientzako izango dela aberasgarria, ez? Ari gara Euskal Herriari buruz hitz egiten, orduan, hor imaginatu, denda elkartearekin hartzen ze harremanan, X arrazoiengatik, intxasmatu dut. Baina hor ere, Euskara egon daiteke, ez? Horti dijoa zure galdera? Esan, ustez, kontestuan Euskara dagonez ere bai, ez? Inkluso hori bilatu daiteke, ez? Justuki. Hori lantzea, ez? Esatea, beira, zenbat agentek parte hartu duten sortze prozesu honetan, eta gaina euskaraz. Ez dakit erantzun dizudan, oda beste galdera bat, baina. Ez dakit beste galderarek baden, bestela kafe ordura pasako gara. Oantxe duzu aukera, Nik uste dut kafea hartzeko gogo eta premia gehiago, eskerrik asko txalo bero bat, bai Andreantzat eta Anarentzat.